denak ez irakurtzeko, baina bai bere izaera orokorrean esan dezakegu onartu dana, protokolo honetan onartu dana, da elkartearen eta udalaren arteko ezinbesteko elkarlana, informazioa elkartrukatu eta beste egin dizunetan. Etxe bizitza galtzea duen herritarren kasuaren jarraipena egiteko, zinegotzi bat izendatuko da arduradun gisa. Andoain udala Kutxabankeko parte denez, exigitzen dio bertan bera ustea etxegabetze prozesu guztiak. Udalak, kreditu entitateek gaiarekin duten jarreraren arabera elkarlanak berrikusi egingo ditu. Besteen artean etxegabetzeak egiten dituztenekin harremanak etengo ditu. Udal honek ez du etxegabetze prozedura bultzatuko ez da beraien bertan partatuko ere. Udalak laguntza juridikoa eta arreta eskainiko die egoera honetan dauden andoaindarrari. Eta premiazko irtenbidea emate aldera udalak beste erakundekin elkarlana bultzatuko du. Hau izango litzateke protokoloa, adostutako protokoloa, nondileko xetesun batzuk ez da. Aldi berean, beste erabakia izan da, bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako abogatuen elkargoak hitzarmen bat sinatu dute eta hitzarmen horretara Andoain udalak atxikitu egin da. Hitzarmen horre helburua dauka, oso erresa, edozein herritarri doako zerbitzu juridikoa ematea. Egoera honetan dagoen edozein andoaindarrari udalak dituen baliabide guztia jarri nahi izan ditu. Hori da esateko genuena, oso erabaki inportantea dira eta beharrezkoak egungo egoera batez ere bizitzen ari diren herritarrentzat.